Primeram B2. 75 Gordailua proiektua. Merezi aldu gauzak gordetzea. Zenbat denbora zordea? Ziur altzaudete. Erabiltzen ez diren guztiak botatzeko izaten aldira beti. Denborak nola eragiten die gordetako gauzei? Ondatu egiten alditu beti ala balioa eransten die. Ba hori guztia zehazten lagunduko digu gaurko gonbidatuak. Bera, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gordailua proiektuaren zuzendaria da. Gordailuan ondareen bildumak gordetzen dituzte. Ea ba, azaldu iguzu, merezi aldu gordetzea. Eta zer? Egun on denoi. Bai horixe, noski merezi duela. Are, ezinbestekoa da gordetzea eta zaintzea ondareak iraungo badu. Gure kasuan ondare bildumak gordetzen dituguta. Zer nolakoak ordea? Gordailuaren helburu nagusia da kultur ondarea biltzea, zaintzea eta ezagutaraztea. Gordailua elkargune bata, jabe eta jatorri desberdinetako funtsak zaintzen ditu. Eta denetarik gordetzen da bertan. Badira artelanak, badauzkagu baita ere elementu etnografikoak, milaka. Dagoeneko 70.000. Ara? 70.000? Bai, hala da. Badaude baita ere industria ondareko zenbait elementu. Eta gero daukagu depositu arkeologikoa. Eta horrez dakigu ziur zenbat pieza diren, baina beno, 200.000 pieza ingurutik gora izango dira. Badauzkagu baita ere 17-18 mendeko kainoiak. Zalantzarik gabe balio handiko gauza asko gorde dira. Eta denboraren eraginez igatu ez daitezen apropos sortu zen eraikina 2011an. Hau Gipuzkoako ondare bildumen zentroa da, baina zer da zehazki bertan egiten dena? Gordailua kontserbazio leku bata. Gipuzkoako museo sareari laguntza eta zerbitzuak eskaintzen dizkion plataforma bata. Gordetzeko lekuez gain, gune funtzionalak daude obrak erregistratzeko, argazkiak ateratzeko, zahar berritzeko, garbitzeko. Denbora konda ez ditzan? Hori da. Zuen web atarian irakurri dudanez, zerbitzu bat baino gehiago eskaintzen duzue. Azalduko diguzu zein diren? Bai. Alde horretatik bisita gidatuak antolatzen dira. Baina horrez gain maileguak ere egiten dira. Ikerketak, argitalpenak, erakusketak edo bestelako proiektuak gauzatu nahi dituen edozein erakundek edo pertsonak jo dezake gure funtsetara. Deigarria egintzait, doaintzen kudeaketa ere eskaintzen duzuela. Zer da zehazki zerbitzu hau? Gordailuaren funtsa ez da estatikoa, bildumak handitzen jarraitzen duta. Hortaz, badu bere eskurapen programa. Horrez gain, partikularrengandik eta erakundeetatik jasotzen dituen proposamenak ere aztertzen ditu, doaintzak, aldi baterako lagapenak zein salmentak. Eta norenak dauzkazue esaterako gordeta esan badaiteke? Hau da, zein perfiletako jendeak erabiltzen du zerbitzu hau? Txillidaren eskultura batzuk badauzkagu adibidez. Txillidalekuko obrak egin zirenean, eskatu ziguten museoa konpondu bitartean, ea hemen gorde genitzakeen arriskuan egon zitezkeen pieza batzuk. Dakizuen bezala denborak agintzen duzu zenekoetan eta iritsi gara azken segundoetara. Horren bestez, agurtu aurretik, esaiguzu, non topatuko zaituztegu? Irunen gaude. Hau gordailua da esan dugun bezala, Gipuzkoako ondare bildumen zentroa. Nahi duzuenean bisita gaitzakezue edo behar duzuen kontsulta egin dezakezue. Ederki ba? Eskerrik asko azalpenengatik eta nahi duzun arte? Zuei, proiektuaren berri emateko aukera eskaintzeagatik. Hurrengo bat arte bai.